Bi urteko inabilitazio zigor bat medion, Asier Arraizek agur esan berri dio Eusko Legebiltzarrari, aukia utzita. Bestetik, iragarri du, ez dela berriro sortuko Kontseilu Nazionaleko presidente izateko aurkeztuko. Berria arekin izan da, Gasteizen. Elkarrizketaren laburpen bat da hau. Ni uste dute guri egokitu zitzaigula bidearen zati bat egitea, estrategia aldaketa egin eta gero hartu genuen sorturen zuzendaritza, guk nolabait aldaketa hori sendotu behar genuen, eta hori guztia bere baitan da zeuden aldaketa hori guztiak ekudiatu behar genituen, nire ustez egin dugu, gauza batzuetan gehiago asmatu dugu, beste batzuetan seguren erratu gara, baina sendotze hori gertatu da, eta orain bada garaia estrategia berriari arnaz berria emateko eta muturreraino garatzeko, eta nire ustez hortarako ideien berrikuntza behar da, hortarako ere gauzak egiteko moduak aldatu behar dira, eta horrekin batera ere aurpegi berriak egon behar dira. Zantzarik gabe. Ezinbestekoak dira akordio batzuk beraien eta gure artean benetan inoiz estatu bat izan nahi baldin badugu. Nire ustez oraintxe bertan ez dago EAJ-arekin akordio estrategikorik egiteko baldintzarik. Gauza asko egon daitezke tartean, baina nik batez ere azpimarratuko nuke beraien borondatea bai ala ez hori epaitu edo aztertu gabe, esango nuke gaur egun zoritxarrez mesfidantza dela nagusi bien artean. Hortarako nik planteatzen dudana da, ezin baldin badu akordio estrategikorik egin, zergatik ez gara hasten akordio txikiagoak egiten. Udal legearekin egin dugun bezala. Besteari gizatasun hori kendu diogu, edo ahaztu egin zaigu, iruditu zaigu momenturen batean bere giza eskubideak ere ez direla ezinbestekoak, eta nire ustez hori egin dugunean gukeok gizatasun zati bat ere galdu dugu. Eta nire ustez hori gertatu da hemen, hau da Lubakiaren alde honetan eta Lubakiaren bestaldean ere. Eta nire ustez guztiok gutako bakoitzan bizi izan da bere Lubakian, berak pairatu duen sufrimenduak itxututa.